Kaixo denoi, mila esker ekitaldi ontara gerturatzeagatikan. Bueno, jarraian bideo bat prestatu dugu hemen Lesbosen bizi dugun egoera azaltzeko eta eskerrak eman nahi dizkizuegu bueno, ekitaldi honen bitartez ba, egoera hau ikusarazi eta salatzeagatik. Espero dugu gustatuko zaizuela. Mila esker. Esiak eta itsasoa. Bien artean harrapaturik bizi dira, egun Lesboseko uartean dauden 7200 pertsona migratzaile. Kanporatera ezinik, zereginik gabe, itxaron besterik ezin dute egin, bulego batean ez ezagun batek haien etorkizunari marka gorria edo berdea jarri bitartean. Limbo horretan bizi dira, standby burokratiko batean, oinarrizko eskubideak ukatzen dizkien kartzela batean harrapaturik. Turkiarekiko duen gertutasunagatik, Lesbos uartea Europako sarbide nagusienetako bat bilakatu da jatorrizko herrialdetatik iesi Egeo itsasoa zeharkatzen duten errefuxiatuentzat. Afganiarrak, siriarrak, somaliarrak, kongoarrak, 2014tik ona 50 herrialde baino gehiagotako jendea pasa da irla honetatik, gerratik, jazarpenetik edo pobreziatik iesi. Europako Batasunak eta Turkiak 2016an sinatu zuten akordioak ordea, migratzaileen fluxu hori Grezian eten zuen, Egeoko uarteetako kanpamentuetan gainpopulazio larri bat eraginez. Lesboseko Moria refuxatu kanpamentua esaterako, Europako handiena bilakatu zen, 20.000 biztanle baino gehiago izatera iritsiz, eta haien behar oinarrizkoenak ere asetu gabe. Espazio faltak, ura eta janaria lortzeko zailtasunak eta biolentzia ingurugiroak besteak beste, ezinezko egiten zuten alako leku batean bizitza duin bat izatea. 2020ko irailean Moriak sortu zuenean, Europako Batasunak aukera argi bat izan zuen behingoz bere migrazio politika aldatu eta gauzak beste modu batera egiteko. Baina zoritxarrez, haren erantzuna ordura arteko bide beretik heldu zen, Lesbosen kanpamentu gain populatu berri bat eraikiz. Egun, dagoeneko, Moria 2.0 izanez ezagutzen den kanpaleku berri honetan 7.000 pertsona baino gehiago bizi dira, Greziako gobernuak nahi tazarri dizkien bizi baldintza lazgarriekin. Oialezko dendatan bizitzen, eguraldiaren menbe daude euria eta hotza egiten duen bakoitzean, kanpamentua itsasertzean kokatuta dagoelako munizioz josita dagoen tiroremu militar batean. Gainera, esparruko osasun eta higiene baliabideak oso urriak dira, eskaintzen diren otorduak eskasak eta kalitate txarrekoak eta ez dago aurreta adingabentzako inolako hezkuntza zerbitzu publikorik. Europa migratzailea eta pobrea izateak hori esan nahi du. Zure eskubideak bertan bera geratuko dira eta zure bizitzaren kontrola guztiz galduko duzu. Zure etxea errefuxatu kanpaleku bat izango da, eta erabateko prekarietatera kondenatuko zaituzte. Dena den, hori gutxi balitz, bizi duzun egoera are okerragoa bilakatzen da migratzailea eta pobrea izatea zain emakumea ere zarenean. Morian, emakumeen aurkako indarkeria kasuak egunero errepikatzen ziren, poliziaren eta kanpalekuko agintarien pasibotasunak lagunduta, eta kanpaleku berriak ere haientzako arriskutsua izaten jarraitzen du. Bortxaketak, jazarpenak, indarkeria reproduktiboa, violentzia instituzionala, etengabeko segurtasun eza. Europara datozen emakume hauek guztia arriskatu dute ona etorri eta etorkizun hobe bat izateko, baino kasu askotan, hemen topatzen dutena ez atzean utzi zuten ura baino bea. In Moria, a girl can't go out at midnight or even at the days they can't go out. Why or what's the reason? Because, you know, at the Moria there are many people that no, they're saying that, no, for example, a girl can't do this, or for example, you guys can't go out without the permission, like this, like that. And, for example, for a girl, that's too much hard to go out alone, to stay a full line, or the place that they themselves want to go with their friends, they can't go. Why? Because of them, some of them, they are having family problems, or there are some that they are not boys, they're making disturbance for them. So it's really and really hard for a girl or for a woman that she should live inside Moria. But we have many problems, like in the bus while we want to go in somewhere, because a lot of monies are there, they beat for us, there is kids, they don't care about the kids, they are going to push us, and then we have that problem. Also in the toilet we have many problems. While we want to get shower, they make for us to push in the door, like why they are coming and to beat you. And then sometimes while you are in the line, they are going to make for us afraid things, or boxing or pushing each other. But we so afraid about that. Why, one,
because we are women and then we are so afraid about the man in the camp. And at the last, I want to share that at Kairos group, we are a group of women because we suffer a common violence and we can understand each other a super good way. Kanpalekuan emakumeen jasaten duten zapalkuntzari aurre egin eta haientzako espazio sozial eta fisiko seguruak sortzeko helburuarekin sortu genuen Kairos joan den apirilean. Geroztik, Lesbosen dauden emakumeekin osatutako talde batekin lanean aritu gara. Irene se encuentra haciendo una investigación sobre Moria como un entorno torturante donde, bueno, ella en su grupo está trabajando con diferentes mujeres que viven en Moria y yo estaba haciendo también deporte con mujeres en el campamento. Entonces, bueno, a partir de ahí nos damos cuenta de que las mujeres sufren una violencia específica, ¿no? Que se encuentra desatendida de alguna manera. A través de esa detección de necesidades, pues formamos un equipo con 12 chicas de diferentes países, diferentes culturas, diferentes religiones, y empezamos a trabajar de una forma un poco más diferente a lo que solemos ver en otras organizaciones o ONGs. Una de las herramientas que utilizábamos en nuestro día a día era la distribución de productos higiénicos y ropa, y esto nos da pie a que tejiésemos una red entre las diferentes comunidades del campo. Otra herramienta, por ejemplo, podría ser la formación, que llevamos a cabo dinámicas de formación participativa en la cual, bueno, pues la formación no es vertical, sino que todas nos enseñábamos entre todas y todas aprendíamos. Y también solíamos hacer en algunos casos un acompañamiento más puntual cuando detectábamos un caso que así lo requiriese. Al final el equipo entendíamos Kairos como una herramienta que daba respuesta a las necesidades que no estaban siendo atendidas por diferentes organizaciones e instituciones que deberían haberse hecho cargo de esto. Sí, el grupo trabajaba desde el apoyo mutuo y la horizontalidad y de esta manera intentábamos romper un poco con la lógica asistencialista y dar unas herramientas de empoderamiento.